Gimnasioan izena eman aurretik. Urte berrira begira, askok sasoi fisikoa hobetzeko asmoa izaten dugu, eta xede horrekin gimnasioan izena ematen dugu. Hau da, hilero kuota ordaintzen hasten gara, aldez aurretik gure junturak eta giharrak nola dauden aztertu gabe. Honatz gure gomendioa. Gimnasioan izena eman aurretik, joan gaitezen fisioterapeutaren gana, azterketa muskulu eskeletikoa egin diezagun. Ala jakin ahal izanen dugu, gimnasiora joateko moduan garen, ala aurretik tratamenduren bat jaso behar dugun. Halaber, gure junturen eta giharren egoera, sasoi fisikoa eta lan jarduera ikusita, fisioterapeutak esan ahal izanen digu zein den guretzako kirol jarduerarik aproposena. Horretaz gain, argi eduki behar dugu zein den gimnasiora joatearen helburua. Xedea, sasoi eta gorputz osasuntsuagoak edukitzea bada, diziplina eta konstantzia ezinbestekoak dira. Beraz, errealistak izan behar dugu gure aukerak aztertzeko orduan, sasoiari, osasun egoerari eta denbora libreari dagokienez. Egokiena da pixkanaka astea, ariketa egokiekin eta horietan aurrera egiteko aukera emanen digun programazioarekin. Hala, hilero beteko baitugu sasoi fisiko hobean egoteko helburua.